Kaixo, ongi etorri denboraldiko azkeneko saiora. Uda, bertan da, eta zorionez oporretarako ere ez da asko falta. Horregatik, gaurko saioa aisialdirako hainbat proposamenekin osatu dugu. Udako planak gaur Teknopolisen plan zientifikoak eta divertigarriak, noski, has gaitezen! Opor garaia gauza asko eta ezberdinekin lotzen du jendeak. Atxedena, askatasuna, aisia, eta nola ez bidaiatzea. Gizakia bidaiaria izan da betidanik. Afrikatik irtentzen duela milaka urte, eta munduko txoko guztietara iritsi da. Eta bidaiatzen segitzen du. Gu izango gara ziurrenik plazerraren bila, gozamen utxagatik, toki batetik bestera mugitzen den espezie bakarra edo bakarrenetakoa. Hala, turismoa gizakion asmakizuna da. 19. mendean hasi zen moda hori, industria iraultzarekin batera. Ordura arte, bidaiatzeko arrazoiak ziren beste batzuren artean, komertzioa, lehengaiak eta ondasunak bilatzea, lurralde berrien konkista naia, esploratzeko irrika edo askotan bizirauteko grina. Bidaiatzea bizirauteko estrategia bat da, baita naturan ere. Migrazioak ez dira gizakion ezaugarri esklusiboa. Migratzaileak dira karramarroak, nuak, sardinak, xagusarrak, eta hegazti asko eta asko. Apa, edorta, zer moduz, aireportura etorri gara, aireportu berezi batera, ez da? Aireportu oso berezia, nazioarteko hegaztien aireportu. Horixe da, hegaztiak bai direla bidaiari apartak, ez, trebeak, jaioak, ez da? Bueno, nik uste dut dauden bidaiaririk onenetarikoak izango direla mundu honetan. Gu baino gehiago, eh? Zenbat kilometro egiten dituzten egan, ez da? Bai, milaka kilometro eta gainera konturatu behar gara hitz egiten ari garala batzuk oso txikia diala. Eta oso gramo gutxik zelan bidaiatu dezaketen eta zelako kilometro pila jartzen dituzte bere gainean. Eta batzuk guna etortzen dira uda pasatzera, ez, oporretara, beste batzuk eskala egiten dute. Horiek guztiak ikusteko aukera izan daiteke uda honetan, ez da? Bai, bai, uda honetan gainera, nik ziurtatzen dut zuet, inoiz ezaretela galdituko hegaztiak ikusi gabe, eta normalean, goiztxo batetan, 50 espezie inguru ikusteko aukera izango duzu. Bueno, ikusi beharko ditugu, ez da? Bai, baina guazen. Beraz hemen trafiko handia dago, ez da? Batzuk iristen ari dira, beste batzuk bertako handira, beste batzuk badoaz. Bai, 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 hau da azkenean aireportu baten moduan. Eta hori gainera, nik esango nuke, tempora alta edo. Eta bai, orain didok badaude gazti batzuk, gure gantik igaroko dirana, bakarrik ingo dute eskala txiki bat hemen, eta hori nio jarraitu behar dute, agian Islandia eta Groenlandia arteko bidaia ugaltzera. Luzea. Oso, oso, luzea, milaka kilometro egite dituzteak, adibidez, txirriak. Txirriak daude, orain txe momentuan azkenengo agia igarotzen. Gero ya badaude beste gazti batzuk, oie, betikoa direna guriak, bueno, guriak, betikoa direna, bertakoak esango dugu, oso euskaldunak esango genuke, eta gero badaude beste batzuk, etorri direnak, ba, duela gutxi, udara pasatzen hemen, eta hemen lan egiten da. Eta horretariko kasu batzuk bat euskagu, adibidez, ba, enarak, adibidez, beltxarga batzuk, gainera beltxargena, komentatu behar nuen, ba, nola urdai bain, aspaldiko partez gintzat, ba, aurten izan dugun horrelako berri hon bat esango genuke, eta lehenen gozu galdu dira, eta hortxe da biltza hor beltxarga txikitxo batekin uretan. Bai, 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 bai.
migrazioena fenomeno oso harrigarria da, ez da? Nola dakite gaztiek, noiz abiatu behar duten, zein bide jarraitu behar duten, hori bai dela bitxia, ez da? Hombre, galdera ona, ez, hori guk ere ez da gize puntutan arte ulertzen dugun, bagabiltza eta, bueno, ornitologia mundua da bagabil, ba, ikerketa oso sakonetan, ba, batez ere, ulertzeko zelan diran kapaz hegaztiak, ba, milaka urtetan ziar, ba, eraman dituzten horrelako migrazio bide batzuk eta... Bide berak, ba, gainera. Bide berak, eta zelan, ba, belaunalditik belaunaldira, oza, mantentzen dira bide berdinak, noiz hasten dira migratzen. Hegaztiak normalean, ba, beste fauna guztien moduan eta gure moduan, nahi dutena da jatia. Hotzagaitik ez da izaten, izaten da normalean janariagaitik. Eta noski, hotza sartzen danean eta izostuko balitz, ba, ipar Europan eta gertatzen da moduan, ba, janari eskugara garritasuna jeisten da guztiz, eta beraz goze. Nora bat joan behar ez da? Joan beharra dago, jateko dira. Ba, guk egiten dugun berdin. Orduan hasten dira, beraien migrazioetan. Normalean, noiz erabakitzen dute hastia? Inoiz ez dira ziko, beraien egoera fizikoa eskasa baldin bada. Normalean, indarrak hartu behar dituzte, bai, gasolinaz bete behar dira, eta gasolin izaten da gantza. Eta gantza lortzen dute, ba, beraien jaten duten elikagaitik. Orduan, ikusten direnean, ondo daudela, gainen hasten dira koinziditzen ere, ba, fotoperiodoa, daukagu fotoperiodoa, segun ze latitudetan eta gauden, eta horren arabera hasten dira hormonatzen, eta hormona batzuk ba omen daude, ba, migrazio zena hori, ba, bultzatzen dutena, pizten dutena. Beraz, argiaren arabera hasten dute erabakia, eta hormonek esaten direte, oazen oporretara ez, ugaltzera, urbai baira. Edo negua pasatzera beste lekuren batera. Nola ikertzen dira migrazioak, esan dituzun, bidaia harrigarri horiek? Normalean egiten dena da, gazteri jarraipen bat egin, horrelako gailu bat jarrita, hori da. Honena da GPS-aren bitartez jarraitzia, horretarako GPS-ak dauzkagunak, ba, nahiko handitxoa dira, baina, bueno, egazte handiekin egin daiteke. Baina ematen duten informazioa da izugarria. Ze, ematen duzute momentu oro egaztean non dagoen da. Eta Nondagoan eta nondik dator. Bai, metro karratuan. Orduan, ba, hor ikusi dugu adibidez, Arrano Arrantzalea mugitu zaizkigula, ba, irailean atera hemendik, eta penintxula gurutzatu 4.500 metroko altueran, gurutzatu Gibraltar, eta gero kostatik sartu beharren Sahara guztiz gurutzatu, eta Senegal inguru eta Gambia inguru horretara joaten diala, han negua pasatzeko, eta gero bueltan etortzeko, beste bide batetatik. Harrigarria da baita ere, nola aurkitzen duten bidea, ez da? Bai. Esan duzu bide, beraz, jarraitzen dute, milaka urteetan, nola aurkitzen dute bidea. A ber, azken finean, gazteak uste dugu erabiltzen dituztela hainbat eta hainbat gauza, ba, beraien migrazioetan orientatzeko eta jakiteko norantza, joan behar duten, ez da? Edo norabide bat behintzat bilatzeko. Eta bat da lurraren magnetismoa. Eta horrekin, ba, bueno, erabiltzen dute azkenean burkula bat izango balitz moduan. Magnetismoa jakin da, gutxi gora bera, segun zen lineatan zauden, badakizu ze latitudetan edo egon zaitezkean. Eta harrigarria da nola, zuzen jarraitzen dioten bideari, ez da? Bai, eta gainera, batzutan, ba, komentatzen da, ez da, eta, bueno, baina gurasoekin doaz, edo taldeka doaz, ez, batzu doaz, bai, taldeka, enarak adibidez, baina badaude beste batzuk adibidez, Arrano Arrantzaleak, jaio eta batera, egongo dira, ba, inguruan apur baten, eta, ja, zena, etortu zaionean, bakoitza bere bolara, badoa. Bueno, ez da plantxara udalako, eguraldi txarra zein ona, hemen barruan, esan duzu, sofako ornitologia, izan daitek ez da? Bai, behitu, nik bete izaten dut, osea, lekuren batera iristia, baiko txez autobusez, eta bi minutu oinez egin da, leku batera etorri, eta momentutxu bat eta zume eginez, xaguarekin, eta amendauzkagun, bai, optikekin, eta, bai,
egun edo zein egunetan goiz batetan 50-60 espezie desberdin ikustea, hori pentsa. Lujo bat da. Eta pentsa, eskerrik asko horta. Zuberi eskerrak. Uda izaten da izarrak behatzeko garairik onena, besteak beste, zerua garbi egoten delako. Arantzadi Zientzia Elkarteko Virginia Garziari aholkua eskatu diogu. Gauez baino, egunez egin beharreko behaketa bat proposatu digu. Hurbilen dugun izarra behatzeko, eguzkia. Gainera, une honetan aktibitate handia du. Hori bai, inoiz ez zaio zuzenean begiratu behar, eta horretarako eguzki teleskopio bat ekarri digu. Eta filtro bat, hai, filtro H-alfa deitzen dana, orduan honekin begiratzen badezu beste dozen gauzari ez da ikusten. Gailuaren iragazkiak babestu egiten gaitu, eta horrela, erretina ez da erretzen eguzkiari begiratzean. Beste gailu honek, eguzkia zeharka ikusteko aukera ematen du. Hiru ispilu ditu eguzkiaren irudia hartu eta paperean islatzeko. Eguzki orbanak ere ikusten dira hemen. Pena da, gure kamerak ez ditu ongi ikusten, baina hor daude. Txikiak dirudite, baina bizigaren planeta baino handiagoak dira. Kaixo, Virginia. Kaixo. Zer moduz, gaur eguzkia behatzera etorri gara hondartzara. Udako plan bat izan daiteke, ez da? Bai, bueno, txaketakin, baina hondartza, bueno, bai. Bai, eta eguzkia izpide izango delako uda honetan ere. Baita ere. Bai, bai. Eta zergatik, zer ari da gertatzen eguzkian? Ba, bueno, eguzkiak aktibitate ziklo batzuk dazka, eta momentu hontan hurbiltzen ari gea aktibitate hoien maksimora edo. Bai, orduan pilpilean daukagu eguzkia. Eguzkiak nola funtzionatzen duen ulertzeko kontzeptu oinarrizko batzuk azalduko ditugu? Adibidez, ekaitza, aktibitatea, orbanak, bai. Zer gertatzen da, beldurra ematen dut zuzenean begiratzea. Ez egiratu, zuzenean inoiz ez. Zer gertatzen da hor goian? Bueno, ba, eguzkiak dazka aktibitate ziklo batzuk, bale? Badira 11 urteko zikloak, eta 11 urte horietan pasatzen da minimo batetik maksimora, eta bueltatzen da minimora. Eta momentu hontan, iristen ari gea aktibitate maksimora. Berez, aurre ikusten da, maksimori izango dela ba, urte honen bukaeran. Baina, bueno, da aurre ikuspen bat, ezin dugu zehatze esan zer gertatzen ari da eguzkia. Dana sobre la marcha ikusten ari gea. Baina pilpilean izango dugu, bai. Hemenik urte bukaerara arte. Bai, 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 bai. Orbana katope daude, orban asko ikustitzakegu, eta bueno, ikusten dugu ba, bueno, tormenta geomagnetikoak ere badazkala, eta protuberantziak. Orbanak dira, aktibitate horren seinale edo bai, erakusenerik bai. Argiena. Hori da, eguzkiaren aktibitatea ikusten da batez ere orbanetan. Orduan eguzkia behatzen degunean ikusten badegu orbanak dazkala, horrek esan nahi du aktibitate asko daukala. Ez baldin baditugu orbanek ikusten, eguzkia bare dago. Eta zer da eguzki ekaitz bat? Ekaitzak ere izan badirelako eguzkia, bai. Ez da? Eguzki ekaitzak azkenean, ba, bueno, kontua da eguzkiak magnetismo oso indartsu dakala, bale? Eta bueno, orban horiek azken finean dira iman txikiak bezala. Uhum. Orbanak normalean binaka saltzen dira, batek daka karga positiboa eta bestea negatiboa. Orduan bi orban horien artean mugitzen dira eremu, bueno, badaude eremu magnetikoak eta hortikan mugitzen dira eguzkiaren partikulak. Horiek dira ikusten ditugun protuberantziak eguzkian. Batzutan, oraindik ez dakigu zergatik, ez dakigu azaltzen leherketak gertatzen dira, bai? Eta hartik ateratzen dira eguzkiaren partikula horiek espaziora. Garra horiek ikusten diren garra horiek. Hori da, hori da. Bai, hori da deitzen dugu koroaren masaren ejekzioak. Ordun, partikula horiek ateratzen dira espaziora eta claro, kontuan hartu behar dugu eguzkia izugarri handia dela. Partikula horiek iristen dira lurrea, baina guk dakagu eremu magnetiko bat ere babesten gaituna, eh?
Bai, eskerrak. Hala ere, arrisko puntu bat, ez da, komunikazioak eten ditzake. Hori egia da, gerta daiteke horrelako itzalaldi bat. Gerta daiteke, karo, kontuan hartu behar dugu gaur egun dazkagula satelite pila bat espazioan, eta satelite horiek daude eremu magnetiko hortatik kanpo, bale? Orduan, ez daude, ez dakate ba, bezpen hori. Prestatuta daude eguzkiaren ba, bueno, partikula horiek jasatzeko. Baina, bueno, gerta daiteke sateliteren bat estropeatzea. Eta berez, bueno, lurren ez da normala ere, baina gertatu zen 1989 urtean, egon zen lurren tormenta geomagnetiko bat, eta Quebeceko transformadore handiena errezan, eta Kanada erdila, bai, Kanada erdila ilunpetan gelditu zen. Beraz, arriskua izan, bada. Bada, ez da normala, ez da normala, baina gerta daiteke. Aha, aurorak, ze ederrak ez da, ze politiak ez da, eta bertatik bertara ikusi ahal izan ditugu. Bai, bai, aukera hori egon da, ni galdu nitun, baina aukera hori egon da. Ez nuen ikusi. Ez, abitatu zidaten, baina noean egon ja eta ez nuen erantzun noia. Baina oso arraroa da, ez da, hain gertu aurrerak, ez da? Eta horrek zan nahi du eguzkia, boixe, pilpilean, dagoela, bai. Indarrean dagoela. Bai, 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 gertatu da nahi zan da, orbanen multzo oso handi bat sortu dela eguzkian, eta, bueno, ba, leherketa batzuk egon zian, berez zan leherketa bat izan, iru, izan ziren hiru leherketak, lehenengo biak, ba, bueno, normalak izan zian, baina hirugarrena izan zan potentena. Ordu hirugarren horrek agintzuna izan zan beste bilak bultzatu, eta iritsi zan dana batea lurrea. Eta hori izan zan gertatu zan evento berezi. Inoiz ikusi gabeko espektakulo bat. Bueno, hemen ikusi, nik ezagutzen dut, ezagutu nun pertsona bat, ikusi zuna aurora bat Donostin, 1989 urtean. Beraz ez da, añarraroa. Ez. Kalkulatzen da, un urtetan behin ikus daitezkela. Uda honetan? Ja, nik uste dut gure kupoa bete degula. Eguzkiaz gain zuek astro gehiago ere behatzen edo zaitzen dituzu, ez da? Arantzatik eskaintzen ditu, beste ekintza batzuk, ez da? Hori da, berez, hilabetero, azkenen goztiralean ostiral astronomikoak ditugu, badira zaio divulgatiboak, ba, bueno, zeruan, urrengo hilabetaren zehar ikusiko dana azaltzeko. Urrengo egunean, normalean, beak eta astronomikoak antolatzen ditugu, publikoak dira, mundu guztiaren zat, baina hemen ez da erresa beak eta bat egitea, zera, gehienetan zerua lainatu itetzaigu, baina, bueno, guk ilusio hori daukagu beti. Eta irigunetan, kutsadura, argi kutsadura ere hor dago, bueno, bai, bai, hori ere, aparte, berez, gure beaketetan hirietatik, ba, ikusten ditugu planetak, ilargia, eta, bueno, suerte pizka batekin nebulosa edo izarkumulo bat, wow. Baina argiaren kutsadurak dana tapatzen digu. Plan ezin hobea, belarretan etzan eta izarrei begira egotea. Baina ez da beharrezkoa teleskopio bat zerura begiratzeko. Zer behar da, zer behar da? Prismatikoekin nahikoa da, prismatikoekin gauzpila ikusten dira. Ba, prismatikoekin ikusten dira ilargiaren kraterrak. Prismatikoekin ikus daitezke Jupiterren sateliteak. Desberdintzen dira Saturnoren eraztuna. Bai? Orduan, pazientzia pixka batekin eta baldin badakigu bilatzen eta jostaiuzko prismatikoekin ez, baina prismatiko onbatzuekin hori da. Orduan, udararako planik onena da tumbona bat, prismatikoak eta disfrutatu. Hortxe duzu aukera eta aholkua, eskerrik asko proposamenagatik.
Aizkorri mendilerroaren bihotzean, Oñati eta Arantzazuko santutegiaren artean, gure lurreko kobazulo sistema berezienetako bat dago, Harrikrutz. Duela urte batzuk, bisitak jasotzeko prestatu zuten kobazuloa. Gaur, Harrikrutzen gidari lana egiten duen Leire Garai Urteaga geologoaren eskutik, urak arkaitzean zizelkatutako toki honen altxorretako batzuk ezagutuko ditugu. Kobazuloa orain ikusiko dugu, ederra den ala ez, baina kobazulo sarrera eta iristeko bidea ederra benetan ez da. Hori da, esango nuke, barrukoa bezain ederra dela, kanpoko. Iristeko bidea. Da, bueno, gaur ez du berorik egiten, kanpoan ez, barruan ez egite zer temperatura izango dugu, ze hotz bero, aurkituko dugu orain. 10 gradu. 10 gradu, urte guztian. Urte guztian berdina. Handia da? Oso handia. Kobazulo sistema beraxe, 15 kilometro, gutxienez ezagutzen dialako hori da. Hala ere, guk ez dugu oso osorik ikusiko ez da? Ez. Ordu betetxo bat egiten dugu kobazulo barruan, orduan badago atondu eta prestatu dugun kobazulo horren galeria bat, eta 50 metro jetxiz, 500 metro barneratzen gara gutxi gara bera. Bueno. Orduan kilometro erditxo bat. Barrura, ez da? Barrura. Guazen. Kobazuloa esploratu zutenean, oaindikan zenbakiak eta puntu erreferentzialak topografikoa jartzen zituzten. Eta adibidez, bueno, arreta ditzeu, ze bisita honetan ikusten dira, kolore berdeko zenbakiak. Ematen du... Kanpaitxe bat. Koral bat, baita ematen du, Bai, hau baina oso bitxe, eta antatxoak ikusten badia zuizkina nola dazken. Eta gero, euri egun potenteetan, baita, barrenetik ere bai, bai. Bai, orduan oso politia geratzen da. Ze politia, eta fresko egiten du, Arrazoi zenuen hor kanpoan. Bueno, entzun dezagun, ura. Hau egin duena, ura izan delako, ez da? Hori da, bai, guk ikusten dugun guztin erantzule, azken finean, ura izan da. Orduan, gaur ikusten dioguna Harrikrutz bere itxura guzti honekin, horren atzean, bueno, milaka urtetako lana dago, eta tartean, ura, mendia osatzen duen arroka oso berezi bat, kareharria deitzen dioguna, eta gero, denbora. Ura... Artista aparta da, ez da, artista da, ez da. Hori, guk esaten duguna da, azken finean, kobazuloan ikusten ditugun formazio, bueno, denak ezagutzen ditugunak, ez? Basapaitik zintzilika ikusiko ditugu estaladitak deitzen diegunak. Hor, ederrak handia gortxe. Hortxe dara, batzik, izugarrizko tamaina harrapatu dutenak. Hortxe, hortxe. Duan, hauek ere badia, bai, lan horren emaitza. Zaman izan ditzake, horrek, adibidez. Kalkulatzerik badago. Bueno, galdera zaila da hori. Kalkulatzea egon badago, estalatitak ez dira horren beste ikertzen dianak, gehiago dira behekoak, beti gora dagozenak, estalamitak dira. Gehiago ikertzen diana geologikoki, beraien kimika ikertzen dutena. Eta bueno, zenbat urte dituzten jakiteko baino gehiago, ikerketa horiek zentratzen dira iraganeko klima, nola aldatu izan den, eta guzti hori, urak, informazio guzti hori gordetzen du, metatzen du. Ekartzen du lako. USB bat izango balitzea zela, ez da? Arrizko USB bat. Baina, argi emango dugu, abertze pasatzen den. Tardun, aterako da, dokan kolore. Mineralan kolore hori, urak ekartzen duen. Hai, kalziokarbonatu. Hau da, materiala? Kalzita mineralaz. Usatuta batez ere, kalziokarbonatuak kristaltzen denen, bere kolore txuri hori erakusten du. Kalzita. Ezpaldin badauke bestelako metalik, burnia bezalakoik, bere hori da, horri zartuko da kasu hortan. Xagusiarrak hibernatzen duneko. Bueno, hau ez da adornua, ez da? Hor erasokor dagoen lehoi hori, lehoia irten zait. Lehoia, hori da, bai. Eta zer da? Eta lehizizuretako lehoi bat, hor ikusten dena. Bueno, hor ikusten deguna da lehoi horiek izango zuteneko itxura. Itxura, ez da? Zer, oindela, 15.000 bat urte edo desagertu zian. Eta horrez urdura. Eta hemen, ba, Harrikrutzeko altxor paleontologikoa. Izan ere, hemen Harrikrutzen aurkitu zen...
lehoi horren horrelago baten ez urdura, ez da? 1976 urtean izan zen, alkikuntza egin zutenak, bi seminarista gazte, arratsale pasa etorri zen. Ez urdura, sarreran duzu, ez da? Hori da. Gu daukaguna da, lehoi honen garezurra izango zena, ez benetakoa, hemen erakusten duguna da benetakoaren kopia bat, benetako ezurrak gordailuan, irunen dituzte gordeak. Eta leizetako lehoien aztarnaz gain beste espezie batzuren aztarnak ere aurkitu izan dituzue, bai. Hemen harrikurutzen. Ba, ikusgarriena da, lehoi honen ezurdura oso hau, bere osotasunean aurkitu izan delako. Hori ez, hori gezurretakoa da. Hori da. Eta honekin batera, batez ere hartzen ezurra bia, ugari aurkitu dianako bazul honetan, baina badia, ba, garai honetan batera, ba, lehoia eta hartzekin, errinozeronte ietsuen aztarnak agertu zaizkigu, badira baita mamutak, orain erraldoiak ere baziren garai horietan, hienen aztarnak ere bai, baina guzti hau gaur egun dagoen itxuraz baino lehenago, guzti hau sortu zona erreka bat izan zen. Hau da, guk, hemen dipasatzen zen, hemen dipasatzen erreka. Gu egitan gabiltz erreka honen ibilgua jarraitzen. Aztarnak ere sedimentu harri borobilak ere ikusten dira. Horren seinale ez. Hori da. Bai, bide guztian, bai iskinatan, pilatuta geratu dien jarkinak izan dira horiek, eta harri borobildu horiek ez dira kobazuloko harri berdina. Orduan horreia pista bat ematen digu, ba, badela bestelako eragileren bat kobazuloetan ibili dena. Orduan erreka horren presentzia. Indarren bat. Digu. Bueno, gauza bat aitortuko dizut Leire, ozten ari naiz, ona etortzen bazarete, ongi jantzita entorri, ez da? Edantzi, ba, eskerrik asko, buelta eta irterara. Hori da, atzerara irterara. Hemen bukatuko da Teknopolisen 26. denboraldiaren ibilbidea, baina badakizue, bidaia bat bukatzen denean beste bat hasten da. Bihartik aurrera 27. denboraldirako gaiak lantzen hasiko gara. Bitartean sarean dituzue aurreko denboraldietako programa guztiak udan ez aspertzeko. Gu behintzat aurten ez gara bat ere aspertu. Ondo ibili, aio. Ba, hola, xin, azalduzan.